Behialako edangi edo bubeta izugarri haietan gurutzatzen eta mintzatzen genituen. Asko plantatzen ziren 20 urte beranduago. Gauez utz zeuden bideegietan jasartzen zaizkigun saltoki prekarioen itzalpean edo zer saltzen. Uda mineko euli beltzen zurrunga lagun. Politikariek gurek barne, atzedelako azken modua osketan, herriarentzat jagoiti garapen globala eta globalizantearen premia proposatzen zuten. Petit forzetz asetzen segituz biztan dena. Bideak zuzentzen, biurguneak ezabatzen, zeinale elebidunak orokortzen eta diru laguntzak banatzen. Demagun, esnea gazna zezaketen nekazariei. Euskal gizarteko sektore gehienak horrela hitz egiten genuen engoitik. Biltzen ziren batasunik leunenean, lanerako eta prentza gertzeko. Nahi duzue kultura dirutz dezagun? Bai iardazten genien, ordu da ba, petrolioaren prezioa palaraziko dugu ondorioz. Ontza da erranen diogu. Salmenta mai ekiztatu batean gaznaren perfezioaren miresteko suertean oizbaita gitzen baldin bazitzaigun. Gaitzesten genuen aitzineko koloniarismoaren apaindurak, ekonomiak, politikak eta ikerketa zientifikoaren aitzakiak josten zituela argi zen. Erakundeek eta instituzioek ordaindu txarjede misen parrasta bat pasatu zen gure lurretatik. Hizkuntza zakar eta handika panteena zeukan kultura horrekin zeraz maztartzeko. Zaharretan zaharrenak elkarrizketatzen zituzten eguneroko kultur elkoizleak, erabakitzaileak eta kudeatzaileak. Euskal kulturaren ardatza laborantza da, zioten guztiek hau batez, partikulazki hartzantza. Avec la lengua vasqui le confiere una cierta autenticité, si esta no es una auténtica certidumbre.